Ingo dugu orekako lantzeko ariketak. Haremos ejercicios para trabajar el equilibrio. Badakizute postura ona izan behar dugu, bizkarra zuzen, belarriak sorbaletik urruntzen eta goraka hasten. Sabéis que tenemos que tener buena posición, estiramos bien la espalda, alejamos las orejas de los hombros y creciendo siempre hacia arriba. Hankak zabaldu pixka, separaremos un poquito las piernas a la altura de la cadera. Yo me pondré así, hacia un lado un poquito para que veáis la postura, vale? Jarriko naiz horrela pixkat eta zuek hobeto ikusiko nazue. Venga, 5 aldiz eta goien 5 segundu mantentzen. Jarriko gea punteta, hasiko gea. Venga, gora, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Venga, 5 aldi dira, son 5 veces. Hirugarrena, 1, 2, 3, 4, 5. Laugarrena, 1, 2, 3, 4, 5. Eta bosgarrena, 1, 2, 3, 4, 5. Oso ondo. Orain egingo dugu berdina, baina beso batekin goraka, bai, eskubian gora, belarriaren parean, a la par de la altura del oído, ¿eh? Cuerpo estirado, espalda estirada, orejas alejadas de los hombros y nos ponemos otra vez berriro puntetan jarri de puntillas, 5 segundos. Bat, bi, hiru, lau, bost. Abajo, venga, beste besoarekin, con el otro brazo lo mismo. Bat, bi, hiru, oso ondo, bat egin dugu. Eskubi ezkerra bat, venga, animo. Hiru, lau, bost, beste besoarekin, besoa gora, ondo jarri, bat, bi, hiru, bi buelta, bost dia, hirugarrena, estamos haciendo la tercera vuelta. Abajo, arnasa hartu, bota, rekolokatu, nos recolocamos un poquito y arriba. Laugarrena ingo deu, la cuarta. Eta azkenekoa, venga, derecha arriba, crecemos, besoa gorputzaren alboan, el brazo al lado del cuerpo. Y azkenekoa, haremos la última. Bi, bi, lau. Oso ondo. Orain ingo dugu hiru errepikapenak belaunak igotzen aldakaren parean. Levantaremos la rodilla, alzaremos con la derecha, para que me veáis bien, la rodilla a la altura de la cadera, en L, L bat, besoak gorputzaren alboan, eta 5 segundu, hiru errepikapenak, 5 segundos, y haremos 3 repeticiones. Muy bien, cambiaremos de pierna. Bat, bi, hiru, lau, bost. Hemos hecho una, son 3 repeticiones. Ahora me pongo de frente para que me veáis. Lau. Venga, eta orain. Venga, eta azkenekoa berriro jarriko naiz, me vuelvo a poner la última vuelta para que me veáis mejor la posición. Rodilla con cadera, orkatila belaunen parian ere, el tobillo también alineado con la rodilla, crezco hacia arriba, intento mantener ahí. Venga, cambio, ezkerrarekin, bat,. 2, 3. Venga. Berdina, hiru errepikapenak. Postura berdina mantentzen, belauna igotzen, baina eskuarekin goitikan bera mugitzen, sokatik ibiliko baginateke bezala, eh? En la misma postura haremos el siguiente ejercicio. Rodilla elevada y los brazos se moverán de arriba a abajo como si anduviéramos sobre o por una cuerda, ¿eh? Entonces elevaremos primero la derecha, mantengo y 5 segundos. Venga, bat, bi, lau, venga. Cambio de pierna a la izquierda. Bat, bi, hiru, lau, bost. Venga, buelta bat, hiru dia, hiru errepikapena, son 3 repeticiones, derecha, izquierda, una vuelta. Venga, postura, hasiko gea, venga, goitik behera. Bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, eta buelta, bat, bi, hiru, lau, hirugarren, bost. Ingo dugu beste bat. Ez que ez dakit bigarren edo hirugarren egin dugu. A ber, jarriko gea, ba, bat, bi, hiru, venga. Ezkerrarekin, bat, hiru, lau, bost. Oso ondo, venga, orain egingo dugu lau errepikapenak, baina gu egingo dugu alde batera bat, bi, hiru eta lau. Nahi baldin baduzu alde bakoitzean lau aldiz egin, egin lasai. Gu egingo dugu horrela. Hankak aldakaren parean. Vamos a hacer ahora 4 repeticiones, derecha una, izquierda otra, derecha una, izquierda otra. Si con cada pierna queréis hacer 4 veces, tranquilamente podéis hacerlo. Haremos 2 veces con cada pierna, que serán 4, pero ya sabéis, cada uno que lo adapte como quiera. Venga, besoak gorputzaren alboan, bizkarra zuzen, eta orduan eroriko gea eskubiko aldera, bai? Eta bakarrik despegatu dezakegu nahi baldin badegu orpoa. Si queremos despegar el talón un poquito, pero no podemos despegar el pie del suelo. Caemos y mantenemos 10 segundos. Hor arnasa hartzen dut normal, respiro, nariz boca. Venga, punto inicial. Orain ezkerreko aldera joango gea, arnasa hartu, bota eta erori pixka bat, bai? Ezkerreko hankian, bai, gorputzeko pisua jartzen. En la pierna de la izquierda se pone el peso del cuerpo, pero mantengo ahí hasta el punto que no pueda perder, que no pierda el equilibrio. Venga, son 10 segundos. Este es más largo, se trabaja un poquito más. Venga, despego un poquito el talón, baina, pero no puedo despegar todo el pie del suelo, tiene que haber contacto. Venga, eta azkenekoa, arnasa hartu, ondo jarri, rekolokatu, venga, beste aldea, eta mantendu. 10 segundu. Oso ondo. Hoi da, egin dugu bat, bi, hiru, lau. Baina hanka bakoitzarekin lau aldiz egin nahi baldin baduzu, egin dezakezute. Podéis hacer 4 veces con cada pierna tranquilamente. Ahora vamos a pasar al siguiente ejercicio. Hurrengo ariketa berdina da. Baina bai hemen hankak zabaldu behar dugu eta hanka zuzen despegatuko dugu lurretikan. Ahora vamos a abrir un poquito más las piernas, mantendremos la misma posición y es el mismo ejercicio que antes. Pero ahora sí, ahora despego la pierna estirada del suelo y me mantengo. Orain eskubiko aldera pasako gea, eskubiko hankian gorputzeko pisua jartzen y pongo todo el peso del cuerpo en la pierna de la derecha. Estiro la izquierda, mantengo ahí, sin perder el equilibrio, 10 segundos. Eta berdin, hanka bakoitzarekin ingo dugu guk bi aldiz, baina lau nahi baldin badezute egin, egin lasai. Oso ondo. Haremos 4 veces, 2 veces con cada pierna. Y lo mismo, si queréis hacer 4 veces, se repite el ejercicio 2 veces más, sin problema. Cada uno lo adapta como quiere y como pueda. Pero acordaros, bizkarra zuzen, belarriak sorbaldatik tik urruntzen. Venga. Pasako gea berriro eskubi aldera, me pongo de puntillas un poquito y voy despegando suave, suave, hasta donde yo veo que pierdo. Y ahí me mantengo. 10 segundu, 10 segunditos. Venga, azkenekoa, pasako gea ezkerreko aldera, pasamos hacia la izquierda, Cogemos aire, vamos expulsando, despegando el pie del suelo, puntetan jarri eta orain bai, vamos despegando. Mantendu han, hanka zuzen, lurrea ezin da ikutu, mantendu hor. Ezin baldin badezute gehiegi altxatu, ez altxatu. Bajo un poquito más si no puedo subir mucho, Oso ondo. Venga, orain bai, zabalduko dugu hankak, zabalduko dugu hankak eta makurtuko gea, bai, aurreko aldera eta, aurreko aldera eta kontrako aldera, esan nahi dut. Eskubiko eskuarekin ezkerreko hankara makurtuko, jaitsiko naiz, makurtuko naiz, y flexiono la izquierda, bajo aquí, intento tocar el suelo. Toco y suave, suave, subo para no marearnos. Suave, suave. Cojo aire, venga, vuelvo. 10 aldiz dira, hemen bai, bat. Venga, mano derecha al lado izquierdo, ezkerreko aldera. Ikutu, ez baldin bade, ezin baldin badezute ikutu berdin du. Alde zun arte jaitsi, bajamos hasta donde podáis. Hirugarrena, gogoratu 10 diala, ikutu eta suabe, suabe hilo. Ez mareatzeko, norbait mareatzen baldin bada, zorabiatzen baldin bada, geldi, Si alguien se marea, deja de hacer el ejercicio, recupera un poquito o lo hace más lentamente. La cuarta, venga, makurtu aurrera. Bosgarrena. Jaitsi berriro. Ikutu eta buelta. Seigarrena. Ikutu eta buelta, bai? Zazpigarrena. Zortzigarrena, la octava. Venga. Novena. Eta 10garrena, la décima y última, azkenekoa, suave, suave. Venga. Oso ondo. Orain jarriko gea berriro zuzen, eta, a ber, jarriko gea zuzen, baina orain bai, besoa gorputzaren alboan, bai, eta luzatu hanka, hasiko naiz eskubiarekin, luzatu hanka eta mantendu han 10 segundu, 4 aldiz egingo dugu, bai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. Venga, orain beste hankarekin. Venga, zuzen jarri, rekolokatu, nos recolocamos, acordaros, alejamos las orejas de los hombros, crecemos hacia arriba, las escápulas, y las manos proyectadas hacia el suelo, estiro la pierna y en el punto que perdemos equilibrio mantengo 10 segundos, 10 segundos. Venga, beste hankarekin, eskubiarekin, berriro. Hankak zuzen, la pierna estirada y venga, crezco hacia arriba y 10 segundos. Venga. Laugarrena. Muy bien. Hemen egin dugu lau aldiz hanka bakoitzarekin, osea, lau aldiz, 1, 2, 3, 4, hanka bakoitzarekin bi aldiz. Lau dia, baina guk bi egin ditugu. Son 4 repeticiones con cada pierna. Nosotros hemos hecho 2, izquierda, derecha, izquierda, derecha. Son 4, hacéis 2 más si queréis y si no, os quedáis aquí. Eta azkeneko ariketa, el último ejercicio. Hankak zabalduta, separo las piernas a la altura de cadera un poquito más, me voy a poner un poquito así para que me veáis. Y inclinada, nos inclinamos hacia adelante, bai? Aurreraka, aurrera bota, luzatu besoak, venga, eta inkorporatu, nos volvemos a incorporar. Bajo, echo el culete para atrás, estiro el brazo izquierdo, eso es, y vuelvo, venga. 10 errepikapenak, son 10. 3, echo hacia adelante, gogoratu aurreraka gorputza botatzeko, ipurdi atzeruntz bota egin behar dizute. Para echar el cuerpo hacia adelante, el culete va hacia atrás. Flexionar un poquito las rodillas, pero muy poco. Y tiro. Como si fuera a coger algo, 2 segundos de nada y mantengo. 6. Zazpigarrena, hacemos la séptima. Venga, zortzigarrena. Bederatzigarrena, la novena. Y hamargarrena, la última, azkenekoa ja. Pues listo. Oreka lantzeko ariketak bukatu ditugu. Ondo izan.